Sarean zehar. Kaixo eta ongi etorri Sarean zearen bideo batera. Gaurko honetan Amazoneko pakete misteriotsu bat daukagu. Bakizu ezer den. A ber, hemen... Ui, ia ikusi da. Bueno, irekiko dugu. Zer izango den. Wow, Kindle bat. Bai, Amazon Kindle Touch bat daukagu gaurko honetan Sarean zearen. Baina aparatua analizatu baino lehen, joango gara unboxing egitera. Daukagu hemen Kindle Touch. Eta paketean ere etortzen da USB kablea. Hemen atzean. Eta hemen goian daukagu manual tipikoa segurtasun gauzekin eta nola konektatu eta bueno, tipikoarekin. Eta ez dago desgarria. Aparatua bere partez hemendik gertuago ikusten duzu ez dela oso handia. Gure mikrofonarekin konparatuz, bueno, ia. Hemendik betik desblokeatzeko botoia du, mini jack konexioa eta micro USB konexioa kargatzeko eta datuak pasatzeko. Baita ere bozgorailuak ditu hemen, Kindle Touch hau MP3ak erreproduzitu dituelako eta baita ere gure liburuak irakurri. Eta hemen behian menuaren botoia. Bueno, plastikoak kenduko diogu kanpora eta nola den ikusko dugu. Gure Kindlea hastean manual txiki bat ematen digu nola pasatzeko horriak. Hemen eman hurrengo horrira jaten gara, ona atzera, eta hemen goian menua dugu. Baita ere esaten dugu kolekzioak eta liburuak izan ahal ditugula menuan. Menura jaten badugu ikusal dugu bai kolekzioak izan ahal ditugula eta baita ere liburuak. Liburuetan puntutxo txiki horrek esaten digute zenbat irakurri dugun. Eta beste aldetik kolekzio batean izan ahal ditugu hainbat liburu. Liburu bat irakurtzean esaten duenez esku batekin egin aldugu. Agian ez da oso ondo ikusten, baina horrela hartzen Kindlea, pizkat erraro geratzen da, baina horrela hartzen, ona eman aldiot eta atzera doa eta ona aurrera. Gestu batzuk ditu ere pizkat bereziak direnak, horrela atzera joan aldugu eta horrela aurrera, eta baita ere horako bat egiten badugu, kapituloa joaten pasatzen du. Menura ematen badiogu ere, ona ikusten dugu letra mota eta tamaina aukeratzea ematen digula, baita ere zenbat espazio utzi. Nire kasuan erdian daukat. Baita ere hemendik nora joatea joan esan aldiogu. Ni utzi nuen hau hemendik. Eta baita ere hemen goian bilatu aldugu, dendera joan aldugu, atzera joan gara eta menua ikusi aldugu. Menu honetan ere beste gauza batzuk ikusi alditugu interesgarriena agian web horrela irakurtzea da. Egin alduen beste gauzen artean, hemen menura joan gara eta ikusi den da gure edukiak eta funtzionalitate hauetan esperimentuak direnak web nabigatzaile bat dugu. Hau oso interesgarria eta oso erosoa da egunkariak irakurtzeko, adibidez, edo Twitter ere
ikusteko, gure kasuan Twitterren beti gaude, eta hau agian Twitter ez da onena, letra tamaino oso txikia duelako, baina oso erosoa da erabiltzeko. Beste partez, MP3 erroproduktorea dago, eta baitere testua hotzera pasatzeko aukera. Kindle honek beste guztiak bezala erabiltzen duen teknologia e-ink teknologia da. Hau altzen du letra oso nitioa izatea, eta baitere erreflejo gutxi izatea, eta ikusten duzuenez erreflejoak badaude baitere letra ikusi alda. Tinta elektronikoaren akatsa komatxoen artean da irudi bat ikusten badugu eta gero letretara jaten bagara, adibidez, kasu honetan hor lerro txiki bat ikusten da. Eta horriak pasatzen ditugun behin, baitere hemendik lerroak eratzen dira. Baina horregatik irudiak kargatzen behar dituenean, eta baitere kasu honetan irudi asko daude, baina 5 orri pasatzen ditugunean, pantalla errefreskatzen du. Beste funtzionalitate oso interesgarria da hitz batean klik egin aldugula eta bere esanahia ematen digula. Eta baitere zerbait subraiatu aldugu eta hor utzi interesgarria iruditzen base. Modelo hau konkretuki Kindle Touch gaur egun ez da saltzen, baina gure kasuan aukeratu dugu 4 gigako memoria duelako, eta baitere modelu berria Kindle Paperwhite 3 hilabete geroago saltzen hasiko delako. Opari bezala edo oparitu nahi baduzue, modelu hau da erosi behar zena momentu horretan. Bere momentuan 129 euro kostatzen zuen Kindle Touch, orain 129 euro kostatzen duena da Kindle Paperwhite. Bere diferentzia da pantalla honetan argia jarri dutela, baina ez dago diferentzia askorik ez tamainoan, ez erabilgarritasunean. Eta hau izan da Kindle Touch liburu elektronikoen irakurgailuaren reviewa. Eskerrik asko ikusteagatik.